Zaren zain gaude. Zer egiten du berak hemen? Eskura dugun laguntza guztia behar dugu. Ondo da, errepasatu dezagun plana. Simulazioa abiarazten. Lehenengo fasea, bera armatu. Behin bere kokapena daukagunean, bigarren fasea hasiko dugu, infiltrazioa. Hirugarren fasea, mai erreskatatu. Laugarren fasea, arazorik gabe ateratzea. Bosgarren fasea, txokolate bero batekin ospatzea. Ederki, bagoa zer. Horrela? Baina errex? Arrakasta izateko probabilitatea, 99%. Jo, baina izpile lotzailea? Berriz kalkulatzen. Lehenengo fasea, berakatu. Bigarren fasea, infiltrazioa. Hirugarren fasea, mai erreskatatu. Laugarren fasea, izpilelotzailea, deuseztatu. Bosgarren fasea, arazorik gabe ateratzea. Seigarren fasea, txokolate bero batekin ospatzea. Arrakasta izateko probabilitatea, 167. Ja, baina ez genituzke maltzurrak akabatu behar? Berriz kalkulatzen. Berakatu. Infiltrazioa, mai erreskatatu. Trakzio izpia, deuseztatu. Maltzurrak akabatu. Arazorik gabe ateratzea. Txokolate bero batekin ospatzea. Arrakasta izateko probabilitatea, 150. Seguro exageratzen ari dela. Ja, baina... Berriz kalkulatu nahi baduzu, harpidetu zaitez premium bertsiora. Beno, badirudienez badaukagu plan bat. Sekretua dauka gordeta, lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Bauerak ikusiko duzu, nondik datorren, ezatzen gainbera, joan oreka, erronka berriak. Ezatzen gainbera, joan oreka, erronka berriak. Lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Power up! Danak prest? Gogoratzen duzu simulazioa? Ara, Jagirre, gogoratu indarra batzuetan. Bai, adimen artifiziala onena da. Zer ari zinen esaten? Bagian adimen artifiziala ez dela onena. Pentsat gure botereak ditu. Arkadearen indargabetze eremu bat dagoela ematen du, indarrak ez zuen aurri ikusi. Benetan, adimen artifiziala okerrena da. Nire estilo pertsonala daukat. Ondo da, plana pikutera joan zaigu. Baina oraindik burutu dezakegu misioa, ez? Ez, ara, Jagirre, deskubritu egin gaituzte. Plan aldatzeko momentua heldu da, banandu egin behar gara. Izpile lotzaia desaktibatu behar dugu eta mai askatu. Hale, zurekin noa. Ez. Zure bideak eta nireak norabide desberdina dute. Mai salbatu behar dugu. Baina, Ez, ara, Jagirre. Agindu bat da. ados jauna, guk askatuko dugu mai.
Zergatik ezin ditugu nerabeen arazoak normalak eduki. Erreleboa egitera gatoz. Identifikazio bitarra. Bai, 0-0... Bat! Kendu zuen maskarak, ja ez ditugu beharko. Maiz ez zelatan dagoen jakin behar dugu. Hemen dago, 21 eta 5. Hortik da, 6 zuek, hemen geldituko naiz. Zer gertatu da? Egoera kontrolpean dago. Zer gertatu da? Akatxiki bat armarekin. Dena ondo, gu ondo gaude. Armak ondo. Eta zu? Laguntza bidaliko dugu segurtasuna ziurtatzeko. Ez, negatiboa. Ondo gaude, seguru. Leku ondo dago eta gure bai. Ez. Identifikazio bitarra. Zelkarrizketa tontoa. Neskak! Konpainia dugu! Bai, ondo zaude? Seguru ondo dagoela. Ematen du joan da dagoela. Identifikazio bitarra. Zer esaten ari zara? Identifikazio bitarra. Mai? Minagetan diazu! Deslelotuko dugu gero. Orain presa dugu. Bueno, naturaltasunez zibili, Hemen lan egingo bazten dute bezala. Agian ideia ona zen maskak eramatea. Keba, jarrera kontua da. Berriz egin dugu topo. Zu bakarrik izan zintezkeen. Ez zara nekatu superheroi saiakera horiek entrenatzeaz? Sekula ez gaituzte garaituko. Zure arrokeria zure gaiztakeriak bakarrik garaitzen du. Presta zaitez, akabatu egingo zaitut. Sekulen auzua akabatuko. Imaginatu dezakezuna baino askoz indartsuagoa bihurtu. Besterik enauzu egingo. Hemendik, Ta nola dakizu bide zuzena dela? mapak buruz ikasi nituen etorri aurretik. Zekraka. Ze mapa? Hau egiteko desiatzen nengoen. Ondo egin da, ikasle gaztetxoa.